Egunon, Josema Azpeitia. Egunon. Josema Azpeitia, kazetari gastronomikoa eta editorea. Ondo jan, ez? Aldizkariaren editorea zela, ez? Bai, oin dela 2003an hasi ginen aldizkaria hauiten, izan zala eiken genuen beste aldizkari baten anaie edo nahi bezala ditu, edo Donostia Aizialdirako gida bat, eta azkenean honekin gelditu geha. Oso ondo. Lehen da biziko galdera. Euskal gastronomia zer da? Zer da, eta zer ez dan, ez? Euskal gastronomia azken finen modu askotan definitu daiteke. Baina gehien bat, laburbiltzeko esaldi batean, da Euskal Herrian eta Euskal Herriko produktuekin egiten dan gastronomia, baina egiten dana ez bakarrik sukaldatzen dana. Sukaldatzen dana, saltzen dana, erakusten dana, azken finen Euskal gastronomia gauza asko hartzen ditu. Batetik jatetxetan egiten da lana, izango da igual ezagunena. Baina zer da hor barruan Euskal gastronomia. Niretzako jatetxe barrutan Euskal gastronomia da edo Euskal sukaldarik nagusiki bertako produktuekin egiten duten sukaldaritza edo kanpotik etorritako sukaldarik hemengo produktuekin egiten duten sukaldaritza. Adibidez, askotan esaten da, ze zabala den Euskal gastronomia, badaukegu jatetxe tradizionalak, jatetxe modernoak, kebabak, txinatarrak, txinatar jatetxe bat ez da Euskal gastronomia. Naiz da egiten dona izan hemen jaiotako txinatar bat bere gurasok unea etorri zilako. Bera jarraitzen dona egiten malin bada, berain gurasok ekarri zuten janari mota berdina, hau da, txinatar janaria, nik hori ez dut sartzen Euskal gastronomiaren barruan. Da, Euskal Herrian dagon jatetxe bat, Euskaldun batek eramaten dona, ze azken bilen hemen jaio baldin bada, Euskalduna da, baina jarraitzen baldin bado egiten bere gurasok ekarri zuten janari ortodoxo bat, txinatarra dena, nahi ez esan hori Euskal gastronomiaren barrun dagoela. Aldiz, mutik hori, edo are gehiago, edo bere aita etorri izanen, hasiko balitz, hemengo produktuk erabiltzen pixka bat, hemengo gastronomiara moldatzen, fusio batetik hasi eta poliki-poliki hemengo platerrak sartzen eta aukera ematen bere jatetxen, bai bere aitona monek erakutsitako platerrak eskaini, noski bai ez, jarraitu behar duzu zure azerboa mantentzen, baina aldiz ez, bide batez, hemengo platerrak eskaintzen eta zenbait gauzatan, hori ulertu ziteken Euskal gastronomiaren barruan, dagoela Euskal gastronomiak eukidola indarra, kanpotik etorrikatako pertsona bat, poliki-poliki bideratzen bere aldera, eta are gehiago, kontzeptu berri bat sortzen. Hori batetik, jatetxetan, pentsatzen dut, hori nahiko argi utzietela, eta gero, Euskal gastronomian dare baita, azken finen, Euskal gastronomia dago hemen egindan lanarekin. Hemen izan geha, abeltzainak izan geha, nekazariak izan geha, arrantzaleak izan geha, ehiztariak, modu asko erabili ditugu bizitza aurrera ateatzeko. Eta hori ere oso lotuta dago gure gastronomiarekin. Sortzen dien produktuak gure gastronomiaren parte die. Eta ez bakarrik sortzen dienak, baita kanpotik ekartzen dienak. Ze gure plater nagusitako batzuk bakailao barekin egiten die. Eta bakailaua ez da Euskal Herriko kostaldean arrantzatzen. Beti hemengo arrantzale jondie kilometrok eta kilometrok bakailaoa bilatzeko. Baina gero honea ekartzen zuten, hemen komertzializatu da, hemen eintzaio gatza jarri, hemen eintzaio asmatu bere errezetarik interesgarrinak eta gure platerren partea die. Ordune, Euskal gastronomia berez oso gauza zabala da, baina horretan labur bilduko zan esate baterako. Hemengo jatetxetan, hemengo sukaldarik edo kanpotik etorritako sukaldarik hemengo produktuekin egiten duten sukaldaritza, eta hemengo produktuekin sortzen dien, ez bakarri platerrak, baizik eta negozioak edo erabilerak, kontserbak, konserbatzeko erak, guzti hori izango litzake gure gastronomia. Igual egon nintekeen ordu bete hitz egiten, ze beti matizak eta gauzak dare, baina... Eskarrik asko, nik uste ulertu dala.